naiz eta gauza bitxiak dauden diskoan zehar, indarra etzaio falta. Eta indar hori ez bakarrik letretan, musikan ere dantza egiteko izugarria da. Bukaeran, eta aipatuko dut hau lehenbizi hitz egingo dugulako diskoari buruz, gero taldeak, Vendetta taldeak eta Euskal Herriko lehen taldea izango da aplikazio baten bidez, propio egindako app-ren bidez, deskargatzeko aukera izango dela disko osoa. Oso diskoa positiboa da, aurrera jotzeko gogoz indako diska, gu bintzat aurrera jotzeko gogo izugarrikin gaude talde bezala, eta entzuleari ere aurrea jarraitzeko gogoa transmititu nahi diegu, ez? Eta gurekin batera balima da askoz hobe. Bai? 13 kanta dira, 13 kanta potente, denetari dago, eta aipatzekoa dare, nahi duenak eskuragarri ukiko dula disko fisikoa, bai dendetan, bai azokan, bihartik aurrera, baita gure webgunean ere, baina aldaketa garrantzitsuna taldeak hartu den erabaki potentena izan da musika oparitzea. Nahi duenak eskuragarri ukiko du gure webgunetik deskargatzea, deskargari emango dio, eta jetxiko zaio karpetatxoa kanta guztiekin eta portadatxoarekin. Hori, ordenagailu batetik, eta gero ikusten genuen pixka bat arazoa edo beti koñazo bada musika mobila engantzatu ordenadoretik mobilera pasa, ez dakiz, hori dena aurrezteko da ritxik haupatetoko aplikazioarena, ezta? Zuzenean App Storera edo Google Playera joaten zara, aplikazioa bilatzen duzu, gesten duzu, eta zuzenean mobilan okiko duzu ja diskoa, eta azkeneko diska honez gain, baita egongo da bilduma txiki bat aurreko diskoetako kantu esanguratsuenekin. Azpimarratu behike, esanik, taldeak filosofia aldaketa garrantzitsua eman duela, azken bi urteetan, erabaki garrantzitsua dira taldearen ibilbidean orain arte, eta bizkat potortaraino genuen denarekin, guztion nola funtzionatzen duen, eta egin nahi genuen zerbait benetan apurtuko zuena, kontu guztionekin. Eta hori egin dugu, deskarga direktarena, debalde diskoa jaisteko aukera ematearen horri ez da berria, igual zertxo bai gehiago Euskal Herrian, eta aplikazioarena bai. Orduan, egin duguna da azkenean, hor dagoen publiko guztiari erraztasun eman, diskoa aurpegian jarri, eta jendeak aukeratuko du gero, gauza bat hartu edo bestea, baina egin duguna da aplikazioa jendearentzat mugikorretan debalde izateko disko guztia, 20 abestitako rekopilatorio bat ere aurrerago, aplikazioan bertan, eta musika guztia debalde eta doan eskuratzeko aukera eman jendeari, ez? Eta hori Vendettaren ibilbidea behintzat erabat iraultzailea da, eta hori da, taldearen aposturik handiena eta aldaketari garrantzitsuena. Ja ez dago atzera bueltarik, eta bihar showa hasiko da.